Bueno, eskerrik asko gonbidatzearren, eskerrik asko zui etortzearren, zer da sormene, hori azaldu baino lehen nire ibilbide bat egingo dizuet, nire posizioa zein den azaltzeko, nire naiz irakaslea. Orduan, Bihotz Bakartien Kluba sortu genuen 2000 urtean guk, euskarazko literatura errezitatu eta kantatzeko, beste autore batzuena. Hortik sortu zen literatura eskola, orduan guk ikusten genuelako irakasten ziguten literatura etzela nahikoa mundua ulertzeko, eta erabaki genuen geuk geure burua trebatzea literaturan. Sare horretatik sortu ziren eako poesia egunak, sare horretatik sortu zen ahotsenea, sare horretatik sortu zen literaturia, sare horretatik sortu zen jalgi, eta sare horretatik sortu zen kultur sorkuntzaren transmisio taldea. Sare batetik, euskararen eta euskarazko kulturgintzaren, literaturgintzaren inguruko kezkak biltzen duen, kezkak dituzten lagunen sare batetik sortu zen hori. Eta hortik sortu zen Sormene. Sormene da Galdakaoko udalaren egitasmo bat, euskara sailetik bideratzen duena, eta bere helburua da Galdakaon kulturzaleak sortzea. Eta bere bereizgarria da emakume sortzaileen lana ezagutarazi, plazaratu, prestigiatu eta duintzea. Bi ezaugarri horiek ditu. Orduan, egiten da urte osoan zehar modu izkutu batean lantzen da eta gero modu ageriko batean udaberrian eta udagoienean. Bale. Baina Sormenek duen potentzialidaderik handiena da bere marko teorikoa. Sormene ez da egitarau baten errenkada bat. Egitarau errenkada bat egitea da gauzarik errezena. Euskal Herrian sortzaile eta sorkuntza oparoa dugu, Euskal Herrian gu ausartzen gara esatera, kulturgintzan egiten den denetik aberasgarriena, interesgarriena, inklusiboena euskaraz egiten da. Zer gertatzen da? Ez daukagula kulturzale nahikorik, ez daukagu hartzaile nahikorik. 2016an elkartu ginen, jalgi izeneko egitasmo bat abian jartzeko, bertsozale elkartea, topagunea, Euskal Herriko antzerkizale elkartea, ahotsenea, eta Aiaraldeko komunikazio lehioa gaur egun faktoria dena. Eta guk egin genuen euskarazko kulturgintzari buruzko irakurketa bat, eta oraindik inork ez du hori horrela ez denik esan. Eta gure irakurketa da, euskarazko kulturgintzaren erronka nagusia kulturzaleak sortzea da. Estrategikoa hori da. Behar ditugu zaleak izango diren kulturzaleak, noski, hau da, hartzaileak izango direnak, behar ditugu sortzaileak izango diren kulturzaleak, ze ni idazlea naiz, irakurlea naizelako. Behar ditugu kulturgintzan antolatzaile lanak egingo dituztenak, erakunde publikoetan, kulturteknikariak adibidez, baina herri mugimenduetan eta modu profesional batean ere bai. Behar ditugu kulturzaleak kulturkazetaritza landuko dutenak. Behar ditugu hezitzaileak izango direnak, zuek. Baina ez bakarrik hezitzaile hezkuntza arautuan, baizik eta hezkuntza ez arautuan, eskolatik kanpo eta etxe giroan. Behar ditugu kulturzaleak horretarako guztirako. Guk esaten dugunean kulturzaletasuna landu nahi dugula, ez dugu esan nahi gure helburua denik 100% mundu guztia izatea sortzaile profesionala etorkizunean. Baina kultur ekosistema osasuntzu bat eukitzeko horiek guztiak behar ditugu. Ze
kulturgintza ekosistema osasuntzu bat espadugu, euskara ez dugu normalizatuko, ez dugu biziberrituko. Ezinezkoa da, ez hemen, ez inon. Hizkuntza bat bere kulturgintzatik ezin da bereizi. Eta guk diogu kulturgintza, zehantza esaten baldin baduzu, euskal kultura, euskaraz egindakoa dena jentea haserretu egiten da. Da guk esaten dugunean euskal kultura, konplejorik gabe diogu euskal kultura da euskaraz egiten dena. Eta Euskal Herrian kultura egiten da hizkuntza askotan, baina euskal kultura da euskaraz egiten dena. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako lege berrian ostera dinoe euskal kultura bere bi hizkuntza ofizialetan. Hori horrela izango balitz, esan beharko genuke, euskal kultura bere 3 hizkuntza ofizialetan gutxienez. Onartu ezin dugun beste gauza bat delako gure hizkuntzari bere lurra ebastea, lapurtzea. Euskara ez da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa bakarrik. Bueno, gure irakurketa hori da, kulturzaleak behar ditugu. Nola lortu hori? Guk 4 lan ildo proposatzen ditugu. Bat da sormena sustatzea modu iraunkor batean pertsonaren garapen integralerako ezinbestekoa delako, sormena lantzea. Baina sormena landu behar da hezkuntza arautuan, hezkuntza ez arautuan eta etxean. Eta sormena lantzen da transmisioarekin ere. Ni idazlea naiz, irakurlea naizelako. Ereduak eman behar dira lehenik, gero sortzen jartzeko. Sormena landu, plazak eskaini, euskarazko kulturgintzak ez dauka plaza nahikorik. Euskal Herrian plaza fisikoetan ari bagara, gehien programatzen dena ez da euskaraz. Gehien programatzen dena ez da euskaraz. Plaza fisiko horietako bat ikastetxea da. Eta ikastetxean egon behar du presente euskarazko kulturgintzak. Hau dena gure irakurketa da. Ez daukat erlojurik, baina albaldin bada 15 minutu lehenago amaitu, eta eztabaidatu dezagun. Ni horretara etorri naiz. Orduan da, sormena sustatu, plazak eskaini fisikoak euskarazko kulturgintzari. Zer esanik ez, digitalak. Baina, plaza digitalean, mundu digital globalizatu honetan, guk izokinarena egin behar dugu. Guk korrontearen kontra egin behar dugu. Ez daukagu zereginik multinazionaloien kontra. Ez daukagu zereginik estatu oso handi batzuen oneritzia duten multinazionaloien kontra. Guk izokinarena egin behar dugu. Izokinarena egitea da armiarma.eus. Izokinarena egitea da badok.eus, euskarazko musikaren ataria. Dantzan.eus, bertsozale.eus, hori da izokinarena egitea. Horiek sortu behar ditugu guk. Euskarazko kulturgintzak behar ditu plaza digitalak ere. Sorkuntza, plazak, komunikazioa, edabideak, guk ez dugu lortzen euskara sortzen duguna, ez da euskaldunei helarazten ere. Duela 2 aste bildu ginen Azpeitian, euskarazko kulturgintzaren transmisioa eta edabideak jardunaldietan, eta Euskal Herriko Unibertsitateko NOR ikerketa taldekoek ikerketa bat aurkeztu ziguten, orain arte egin ez dena, eta 4 ondoriotako bat oso nabarmena zen Euskal Herriko edabideak kanpoko kulturaren edatzaile dira. Eta 2, eskema zaharrekin funtzionatzen dute edabideek, ez gaur egungo egoera soziolinguistikoa aintzat hartuta. Euskarazko kultur edukia jasotzeko gai diren biztanleen kopuru oso handi batek ez du jasotzen bera konsumitzen duen komunikabide horrek ez duelako euskarazko kulturgintza zabaltzen. Beraz, gure lana izan behar da euskarazko edabideek batez ere euskarazko kultur edukiak zabal ditzaten. Eta hori gaur egun ez da gertatzen.
Gure arazoa ez da erdaldunek bada handi bat, baina ez da arazo handiena erdaldunek ez dakitela euskaraz zer ari garen sortzen, baizik eta euskaldunek ez dakitela. Sorkuntza, plaza, edapena, irizmena, komunikazioa eta transmisioa. Guk nola ulertzen dugu transmisioa? Lehen esan dudan bezala. Transmisioa da ezagutza eta jakintzaren emate bat. Baina guretzat importantena da euskara sortzeko grina transmititzea. Eta horretarako ereduak eman behar dira. Ni idazlea naiz, irakurlea naizelako. Guk lau lan ildo horietan sakontzea, jorratzea proposatzen dugu. Eta lau lan ildo horiek ez dira konpartimentu estankoak, ez dira gurutzatzen ez diren bideak, kontrara, matxinbratuta daude. Kostaldekoek esaten duten bezala, matxinbratuta daude horiek. Zeren sormena lantzeko lehen esan dudan bezala, ereduak eman behar dira. Gure eztabaida, gure ikasleek Mikel Laboa norden jakin behar dute? Ba bai, baina baita ere gaur badoken sartu eta esan, ara, nor da Mirari, euskaraz kantatzen duen emakume bat da? Mirian Lujuan nor da, euskaraz kantatzen duen emakume bat da? Hori ere bada. Mikel Laboa bai, baina gaur egun euskaraz kantatzen dutenak ere bai. Baina zertarako eredu izan daitezen, aztertu dezagun zeri kantatu dioten. Zeren horrekin lotua gu gara euskaldun, garen euskalduna gara kantatu dugun horri kantatu diogulako. Irakurri duguna, irakurri dugulako. Entzun ditugun bertsoak entzun ditugulako. Maialen Lujanbio izango da gaur egun Euskal Herrian ez bertsolari, pentsalari erreferentenatako bat euskeraz. Ez da bakarri bertsolari bat, da pentsalari erreferenteetako bat. Berria irakurtzen baldin baduzue, paperezkoa edo digitala, orain arte iritzi zutabe nagusienetan lautik 3 bertsolariak ziren. Bat Maialen. Kasualidadea da? Ez. Zergatik, bertso eskolak besteak beste hitzaren eskolak direlako. Besteak beste. Bale, hori da. Guk lau lan ildo proposatzen ditugu. Nortzuen artean, eta hemen sartzen naiz, zuen larruan. Zein da irakasle baten zeregina euskarazko kulturgintzaren ekosisteman? Euskarazko kulturgintzaren ekosistema gure ustez osatzen dugu zaleek, sortzaileek, antolatzaileek, lehen aitatu ditudan erakunde publikoetan ari direnek, herri mugimenduetan ari direnek, profesionalki ari direnak, bitartekari izena ere esaten zaie, kazetariek, edabideek eta hezitzaileek. Zeren transmisioa egiten da hezkuntza arautuan, hezkuntza ez arautuan, eskolatik kanpo, etxe giroan eta gaur egun sarean, sare sozialetan. Ez? Zuek zarete euskarazko kulturgintzaren ekosistemako beste eragile bat. Euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez dago bakarrik zuen gain. Baina zuek zarete euskarazko kulturgintzaren ekosistemako eragile bat, eta oso importantea. Batez ere zuekin ordu asko ematen bat dituztelako ikasleek. Baina zarete eragile bat. Eta uste dut, euskarazko kulturgintzaren ekosistema osatzen dugun eragile guztiok hori aitortu behar diogula elkarri eta hori barneratu behar dugula. Euskarazko kulturgintzaren ekosistemak ez du aurrera egingo eragileen arteko sinkronizaziorik gabe eta elkarrekin lan egiten ez badugu. Eragile bat sustatzeak ez du ekosistema osorik sustatzea suposatzen. Adibide bat jarriko dut.
Antzerki talde bati ematen baldin badiote, ez dakizen bat milaka diru, Arriaga bezalako antzoki publiko batean, obra bat egin dezan, horrek ez du euskarazko kulturgintzaren transmisioa ez zaletasuna sustatzen. Eta hori gertatzen da asko Euskal Herrian. Zergatik ez dugulako elkarrekin adostuta zer den estrategikoa eta zein den erronka nagusia euskarazko kulturgintzarentzat. Euskarazko kulturgintzan zentratuko naiz, hori delako nire esparrua, baina lehen esan dudana. Euskara ez dugu normalizatuko, euskarazko kulturgintza osasuntzu ez badago. Kulturgintzak, sormen adierazpideak, ari naiz ni, ez Basque Culinary Center, horri buruz enaiz ari, ari naiz arte adierazpidez, ez badugu hori osasuntzu iraunarazten, ez dugu bizi berrituko euskara. Ze persona batek sentitzen eta pentsatzen duena esateko ezinbestean behar du sormena. Kultur sormena, ezinbestean. Kontziente izan norbera edo ez izan. Kontziente izan norbera edo ez izan. 2018an egin ziren ikerketa batzuetan, gure intuizio hau berretsi egin zuten datuek. Eta Elkarrek eta Siadekok Euskal Herri osoan egin zuten, Jaurlaritzak egin zuen Araba, Bizkaia, Gipuzkoan, baina ondorioa berbera zen. Euskalduna bizi da bere kulturari bizkarra eman da. Irakurtzen duenak nahiago du, espainolez, frantsesez, ingelesez, beste hizkuntza batean. Musika gehiago bizi da beste hizkuntza batean. Antzerkia, zer esanik ez, salbuespena bertsolaritza, biztan dena. Baina beste guztian, baita euskaldunak ere, nahiago du beste hizkuntza batzuetan bizi kultura. Zer esan nahi du horrek? Egunero ez da zirimiri bat, uholde bat da. Guk kultura frantses, espainol eta ingelesdunaren edukiak jasotzen ditugu uholdeka. Ez da zirimiri bat, da uholde bat. Egunero, edozein lekutan. Ari gara jasotzen kultura espainol, frantses eta ingelesdunaren edukia. Etengabe. Euskaraz nahi duenak bila joan behar. Orduan, eztabaidatuko dugu, adostuko dugu zer den estrategikoa euskarazko kulturgintzarentzat, ze hori eztabaidatzen adosten baldin badugu, askoz errazago egingo zaigu hiztunak bilatzea. Askoz errazago egingo zaigu hori. Adosten baldin badugu, ari naiz zuek izango banitz bezala ez, baina irakaslea banitz bezala. Adosten baldin badugu irakaslea dela kulturgintza horren, ekosistema horretako eragile bat, eta ez bakarra, zuentzat askoz errazago izango da dena. Iruditzen zait. Askoz errazago izango da. Gaur eguneko egoera aintzat hartuta, guk sormene adibidez eta gainontzekoak ere berpensatu egin beharko genituzke. Ze orain, larrialdi linguistikoa terminoa erabiltzen hasi behar dugu. Iñaki Jurrebasok 2023an aurkeztu zuen lehen aldiz eta ordutik urte osoa egin du, ez? Ikerketa soziolinguistiko baten emaitza herriz-herri aurkezten eta gaur egun UEMako teknikaria da. Eta bere ondorioak oso argiak dira. Ez badira norbaitek esan dezala, ez dala horrela, baina berak datuen bitartez erakutsi du. Euskara askoz hurbilago dago desagertze fase batetik, egoera parekide normalizatu batetik baino. Larrialdi linguistikoan gaude. Eta hau ja nire ekarpena da. Larrialdi linguistikoan baldin bagaude, larrialdi kulturalean gaude. Eta larrialdi kulturalean baldin bagaude, hezkuntza larrialdi batean gaude. Eta nire jarrera da dena dugu irabazteko.
baina nik behar dut jakin zein den nire hizkuntzaren egoera egunez egun. Eta hitzartze hau prestatzen ari nintzela, atzo iritsi zitzaidan etxera administrazioan euskaraz aldizkaria, ez? 2 artikulu daude, bat Asun Garikanok urte pila bat eman ditu Irale eta Berritzegunetan eta irakasleta, eta euskarazko kulturgintzari buruz, kulturari buruz orokorrean esaten zuen, izutu egin beharko ginateke nola amaitzen duten ikusita gure ikasleek derrigorrezko 2. hezkuntza. Izutu azpimarratzen zuen berak. Hori artikulu batean. Eta beste batean ikusik RH-ko ikerketa taldeak esaten zuen, gazteek ehuneko kopuru izugarri altu batean, 2 adintarte aztertuta, baina batzuek TikTok eta bestek Instagram erabiltzen dute, ez naiz ari hizkuntz edukiak o kultur edukiak jasotzeko, ez bada informazioa. Eta munduaren ikuskera, mundua ulertzeko informazioa ari dira jasotzen TikTok eta Instagrametik. Bueltatzen naiz Iñaki Jurrebasoren horretara. Larrialdi linguistikoan gaude. Berak esaten du, gure ahulgune nagusiena da gaitasun eza. Hau da, derrigorrezko 2. hezkuntza prozesua amaitzen duten gure ikasleak ez dira kapaz sentitzen eta pentsatzen dutena euskaraz egiteko. Eta 2, esaten du, eta gure indargune nagusia motivazioa da. Eta horri buruz, argian, aste honetako argian, Emuneko teknikari batek esaten zuen. Aurreiritzi asko kendu ditut, azkeneko 15 urteetan ikastetxetan egin ditudan interbentzioetan. Eta bat da, gure ikasleek euskarari buruz hitz egin nahi dute. Nahi dute hitz egin euskarari buruz. Nahi dute hitz egin kulturari buruz. Nahi dute. Baina ez dute egiten. Orduan nik sormene gaur proposatu beharko banu, kulturzaleak sortu behar ditugula inolako zalantzarik gabe, esango nuke egoerako okerrera egin duela, irakurketa hau egin genuenetik 2016an, oraindik ere kulturzale gutxiago ditugula, baina eguneratu egin beharko nuke eta nire indarrik eta handiena jarriko nuke gaitasunean. Eta nola trebatzen ditugun, ez bakarrik ikasleak, lehen esan dugun bezala, ulertzen baldin badugu kulturgintzako sistema bat dela, ezin gara mugatu eskolara, ezin gara mugatu horretara, baina ikasleak trebatu behar ditugu autu egin dezaten, beste hizkuntza batzuetan baino euskaraz egin dezaten. Segurtasun handiagoa izan dezaten, konfiantza handiagoa izan dezaten, eskolan gutxienez euskara erabiltzeko. Noski, eskolatik kanpo ere bizi dira. Ulertzen baldin badugu lehen aipatu dizuedan eskema, tokian tokiko eskolatik kanpoko eragileekin lan egitea izugarrizko abantaila da. Adibideak baditugu Euskal Herrian. Nik emango dizuen Larrabetzukoa. Larrabetzun kultur bilgune bat dugu eta bertan biltzen gara herrian euskarazko kulturgintzan aritzen garenak, norbanakoak eta elkarteak. Eta guraso elkartea hor dago. Eta guraso elkartea hor egotea gakoa da egiten dugun guztiarentzat. Guraso elkartea delako zubia eskolarekin eta irakasleekin. Eta egiten ditugun egitasmoetan eskola presente egotea guretzat ezinbestekoa da. Gure eskolako ikasleek eskolan jasotzen duten hori gero herrian praktikara eramatea ezinbestekoa da. Sormene proposatu genuenean, zutabe nagusienetako bat ikastetxeak ziren. Eta zer egin genuen? Oso modu xumean aurrekontu nahikorik ez geneukelako, kultur adierazpide guztietako sortzaileak ikasleekin interakzioan jarri, hartu emanean jarri, sortzen jarri. Anekdota bat.
musikariak ikastetxetan den bezala. Musikariak ikastetxetan 2018an abiarazi genuen Nafarroan, eta jasotzen dute ikasleek musikari baten bizita behin anekdota bat. Baina guk jaso ditugun balorazioa guztiak izugarri onak dira. Zergatik, ikasle horiek ikusi dutelako aurrez aurre eta gelan bertan nola sortzen den kanta bat. Eta nola sortzen den kanta bat? Euskaraz. Eta posible dela kantatze euskaraz. Erreferenteak eramaten dizkiegu ikasgeletara. Sarean duzue. Hau, emaitza ideala da, ezinezkoa saio bakar batekin orokortzea, baina ikasle bat agertzen da Hamaika Telebistak egindako erreportai batean Ineso Sinagaren saio bat eukita gero eta esan zion kamarari. Albo bateran utzita nuen trikitia hartu eta sortzen hasteko gogoa piztu dit. Motivazioa eman dit. Bitartekoak eman dizkit. Eredu bat eman dit. Gero berak egingo du nahi duen aurrekin. Baina eredu bat eraman diegu. Hori bai, anekdota bat. Gure ustez, eta ari naiz kultursorkuntzan transmisioko taldean ditugun gogoetez, noski, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lege berrian guk hainbat ekarpen egin genituen, ikusten genuelako euskarazko kulturgintza etzela zehar lerroa. Eta noski, ari zelako dena eraikitzen egoera soziolinguistikoa kontuan hartu gabe. Ez da aipatzen diglosia. Nola ez dugu aipatuko diglosia? Orain, erredaktatu beharko balitz lege hori berriz, besteak beste, larrialdi linguistikoa hitza sartu beharko litzateke. Horrek dakarren guztiarekin. Baina abiapuntua hori da, eta hori da gure abiapuntua gaur egun. Larrialdi linguistiko bete-betean gaude. Eta larrialdi linguistiko bete-bete honi aurre egiteko guk proposamen hau dakargu kulturgintzatik. Baina niretzat importanteena da, eta izan dudan esperientziagatik, asko kostatzen zaigula identifikatzea gure burua kulturgintzaren ekosistema horren barruan. Asko kostatzen zaigula barneratzea hizkuntza bat eta bere kulturgintza ezin direla bereizi. Ez dugula hori presente. Ezten ari garenean. Ez diot bakarrik eskolan. Ari naiz eskolatik kanpo eta etxean, esan dezagun aisialdian eta ez dugula hori presente. Baina uste dut presente uki behar dugula. Hizkuntza bat eta bere kulturgintza ezin direlako bereizi. Beste onura bat, euskarazko kulturgintza dakarrena eta da, gure herria deserrotzen ari da. Urteak daramatza deserrotzen. Deserrotzen kulturalki, deserrotzen emozionalki. Gure sentsazioa da, ari garela ezten, elbarri, erren, besamotz emozionalak. Eta horrek frustrazio handia sortzen duela. Norberak pentsatzen duena eta sentitzen duena bere hitzez ezin kontatze horrek frustrazio handia sortzen duela. Eta hemen egiten dugu salto gizarte eredura, jendarte eredu batera. Guk sinesten dugu hezkuntza gizartea eraldatzeko tresna bat dela. Hezkuntza ez bakarrik eskolan ematen dena. Baina jendartea eraldatzeko tresna bat dela, beste mundu hobe bat lortzeko utopikoak izan behar dugu. Eta gure ustez behintzat, sormena da hori lortzeko izugarrizko tresna. Bihur ditzake ikasleak autonomo, bihur ditzake ikasleak kritiko, bihur ditzake ikasleak bere buruaren jabe, inork hain erraz engainatuko ez dituenak,
Estatu Batuetako hauteskundeak Trumpek irabazi ditu. Ultraeskuina Europa osoan zehar edatzen ari da, izugarri legebiltzarrean Voxekoak daude. Guk sinesten dugu kultur sormenak hori dena hankaz gora botatzeko ahalmena daukala. Kontua da, zuek irakasleak horretarako prest zaudete? Esan nahi dut, formazio nahikoa daukazu horretarako? Baliabide nahikoa daukazu horretarako? Ez. Nola egin hori orduan? Zuentzat suposatzen dut izugarrezko sama delako, bestela, ez? Gizarteak ohitura daukalako arazo guztiak zuengan. Ez? Arazo guztien konponbidea zuengan. Zuen sama eta lepo gainean jartzeko. Guk kulturgintzan ari garenok ez dugu hori uste. Eta gogoa handia daukagu eta prestutasuna handia daukagu zuekin batera diseinatzeko derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzen duenean ikasle batek zer jakin behar du euskarazko kulturgintzari buruz. Elkarrekin diseinatuko dugu, pentsatuko dugu elkarrekin. Eta behin erabakita zer jakin behar duen nola lortu hori ere elkarrekin egingo dugu. Sormene da, bueno, gauza herri bati egokitutako proiektu bat, baina eskema hori bageneuka ugaldu egin daitezke horrelako proiektuak herri guztietan, eta bestera batekoak, eskola batetik izan daiteke, ikastetxe batetik izan daiteke, ekimena izan daiteke, herri mugimendu batetik izan daiteke, hedabide batetik. Kontua da guztiok barneratzeak ekosistema bereko kideak garela eta elkar elikatzen dugula eta elkarren behar izan dugula derrigor. Derrigor. Eta gure helburua persona hobeak estea dela. Esan beharrik ez dago euskeraz. Nire aldetik eta gure aldetik. Esan beharrik ez dago euskeraz. Ez dakit zer denbora egin dudan, baina nik ez du gehiago hitz egin nahi. Eskerrik asko Gotzon, hasieratik esan duzu, eztabaidarako gogoa edo bazenekarrela, mikroa badaukagu berriz ere, denbora pixko bat ere bai eta esku batzuk bai, hemen aurrekaldean. Aupa Gotzon. Lagunekin eztabaidatzea ez da... Bueno, era bat ados, esan dago danagaz, eta nik hau dana lurrera ekarteko ikesan dok esazela irakaslea. Lurrera ekarteko, niko 20 urtetik gora dara da euskera emoten, doin arte pribatuan, da urten lehenengoz, publikara pasatu naz. Da lurrera ekarteko berak esan dauana, berak lurrera ekarri dau, baina inot klaseetara ekarteko, ni esegaz arroba nago azkenengo 20 urteetan da nire klaseko lehenengo 5 minutua ekaz. Torba dukat antologia bat egin da elikatzen harina zena urtetik urtera, astetik astera, irakurten doana agaz edo, eta egiten doana da, 5 minutu ez da asko. Ega da itota sartzen garela klasean, da itota ateratzen garela klasetik, baina lehenengo 5 minutu gartzea, eta 5 minutu horretan egiten doana, seguruenik zuetako asko egingo dozu da, edo kanta bat jarri, eurei erakutsi eta badoken sartu nazela, eta badokeko kantari bat jarri, edo Kirmen Uriberen poesia bat irakurri, edo Tioteronen semeak YouTubeen jarri, eske 5 minutu besterik ez dira, edo Maialenen gure jainkosa dan Maialen Lujamioren bertso bat ipini, edo Maialen Akizuri irakurritako, hau da, 5 minutu, lehenengo 5 minutua klasean, horreri dedikatu, da ero sortzen bada eztabaida, ondo sortutako eztabaida izango da, norbera jartzen dau muga, eta hoixe be. Eta beste alde batetik, zuk ezagutu oso uste dut,
gure eskola 20 urtean egonaz pribatua, baina inguru soziolinguistiko oso erdalduna zan, eta orain publika hemen Gasteizen nago, eta beste horren beste. Hor jarri gendun abian, ebaluaketero bi kanta ikasten ebezan ikasleek, ez eben ezagutzen ez Mikel Laboa, ez Benito Lertxundi, ez Zetak, ez Kristo, ez eben ezagutzen. Dorran egiten genduna zan ebaluaketero, bi kanta ikasi arazi, eta klaseko 5 minutu hartzen gendu zuan igual kantatzeko. Irakasle batzuk lotxatu egiten ziren kantatzen, ni ez, baina jentea ulertzen dut lotxatzea, orduan jartzen zen play emon eta kantatzen eben ikasleek, eta zen bat, Mikel Laboa edo Lertxundi edo anadalakoak geuk jartzen gendun, edo Itziarren semeak, edo Eperrak, edo Txoriak txori edo anadalako ezagutzen ezebasanak, edo Salvadorren eriotza, eta bestetik top gazteatik hartzen ebenen ebaluaketero bat eurek, orduan ezagutzen ebezan gaurko kantariak. Horrek ekartzen ebana zan, kurtsoro ebaluaketero bi ikasi ezkero, DBH batetik batxierrera bidean 40 kanta ezagutzen ebezan, eta ja ezagutzen eben ekosistema, gure ekosistema hau, eta behin etorri zan inautelo horri eta nora eta gure ikastola pijo horretara, eta derrepente ikasle guztiek jakiten ebezan hainbeste kanta, eta flipatu egiten eban. Dinot, gauza asko inaldira eta oso denbora gitxian, 5 minutu klasero hartzea nahikoa dela, begira horren beste klase moten dugu lehenengo DBH hasita batxierre arte, bueno, idea bat emonguran eban, ikusteko oso egingarria dela, eta ez dela behar horren beste bustitzeko apur bat ikasleak, eta ikesetu indun ganera poesiagaz bezer egiten dugu, ebalaketa oso bat poesiarekin, esaten genduna DBH bin irun zelan, poesia zelan landu alda. Bai, lantzen da eta oso ondo pasatzen dabe, adierazkortasuna irabazten dabe poesiagaz, eta gero zuek etortzen zinien kantatzera edo anadalakora, eta, bueno, hoxe apur bat, parkatu, luzatu, ezta? Eskerrik asko Inaut. Bai, beste galdera bate badago? Bai. Nik bakot galdera bat baino, igual hausnarketa propizu da. Horra ipatu zuzainbeste eragile, kulturgintzan, herri mugimenduk, bertso eskolak, idazle elkartiek. Nik uste dut gurine kulturgintzik zozer bihar badauen hori dela babesa. Eta babesa esaten duten inda babes ekonomikue. Hor nire ustez eragilerik ez dut esango nagozilena, edo garrantzitsuna, edo bai pisudunena da administrazio publikue. Aipatazuz Trump, Vox, nintzateke hain urrutira jungo, esateko gurien publikoki edo administratiboki kulturgintzi albo batera lagata dauela. Guretzat inbertsinue dana beste batzuntzako diru galeri dalakon. Eta ez daraz jun bihar, ez Trump, ez Vox, ez beste inora. Geurera, tamen badau, inor entzun birko dauena. Administrazio publikuk imindidau diru laguntza handizago. Eskerrik asko urte. Eztabaida horra eroaten badugu, zenbat denbora dekogu. Arrazoi guztie dekozu, baina nik uste guk urteak daramatzagula hori salatzen, askotan. Kontua da ni baikorra naizela uste dut administrazio publikoaren gehiengoak baduela kezka bat hizkuntzarekiko, eta larrialdi linguistikoak eramango gaitu derrigorrean neurri batzuk hartzera. Adibidez, Urdaibaiko Guggenheim ez egitera. Euskararen normalizazioa lortu nahi baldin badugu, inbertsioak egin beharko dira derrigor euskarazko kulturgintzan ere. Trebatu nahi baldin baditugu ikasleak, baliabideak gehiago jarri beharko dira hezkuntza arautuan eta hezkuntza araututik kanpo, hezkuntza araututik kanpo izugarrizko lana egiten da, adibidez bertso eskoletan, baina ez daude babestuta. Babestuta egon beharko lirateken legez, ez dantza eskolak, ez trikitriza eskolak, ez herrietan sortzen diren kulturgintzaren inguruko hainbat ekimenetan. Baina, ni baikorra naiz konturatuko direla, hau guk daukagun
Guk daukagun arazo oso handia da, 4 urterik 4 urtera aldatzen direla administrazio publikoetan ardura nagusiak dituztenak, eta orduan etortzen zaizu 4 aldiro, kulturgintzan bizitza osoa daramazun honi etortzen zaizu bat esanez, datozen 4 urteetan kulturgintza emetik egingo da. Jode, ba, zuk diozulako, ez duzu aintzat hartzen euskarazko kulturgintzaren ekosistema, eta esan dezagun hezkuntzan gauza bera, ez orokorrean. Horretan arrazoi osoa duzu, baina, bueno, salaketa hori egin beharko bagenu hartuko dugu denboratxu bat, luzea da. Egun on gotzon, zure hitzaldean esan duzun guztiarekin ados, eta gaineratu nahiko nuke, nik azkenago 7-8 urte daramatzat irakaskuntzan, da errealitatea testu inguru desberdinetan egon naiz, da ikusi doana sekulako utxunea dagoela kultura ezagutzan. Da horretarako aurreko ikasturtean R600 ikastaroa egin nuen, Iralen, da proiektu bat martxan jarri behar genuen, gero eskolan martxan jartzeko egin behar genuen da. Nik euskal kantagintza, bertsolaritzarekin lotura handia dut, da betidanik gustatu izan zait, eta horregatik sortu nuen Google Sites bat, euskal kantagintzaren inguruan, da gero hori eskolan martxan jarri genuen, eta bukaeran horri amaiera emateko edo bulego taldeko abeslaria eskolara ekarri genuen, elkarrizketa egin genion, eta gero berari abesti bat abestu genion, eta aurrak, bigarren zikloko aurrak, LH3 laugarren mailakoak oso gustora egon ziren, eta horrela lortu genuen bintzat, zenbait abesti buruz ikastea, musika talde desberdinei buruz gehiago ikastea, eta ez dakit. Iruditzen zait oso garrantzitsua dela, guk irakasle edo eredugaren aldetik euskal kultura ume irakastea eta gerturatzea. Nik hor R6-ren uste dut derrigorrez egin beharko zenuketela denok. Ez hautaz, norbere borondatez, hori egin beharko zenukete derrigor. Eta gero, bertsolaritza 1985ean hasi zen eskoletan sartzen, Nafarroan, gaur egunera bat egonkortua dago, idazleak ikastetxetan dugu, musikariak ikastetxetan dugu, eta guk badakigu eskola askotan antzerkizaleak joaten direla, artista plastikoak, sortzaileak joaten garela eskoletara. Baina hori ez dago sartua ez kurrikulunean, ez eskolaren funtzionamentu normalizatu batean, ez? Udal batek jar dezake diru bat, eta arek dauka programa bat, eta eramaten ditu hiztun erreferenteak, gehienetan kultur mundukoa direnak, baina hori oso sakabanatua daukagu Euskal Herri osoan, eta ez daukagu saretuta, ez arilkatua, ez sartua gainera kurrikulun horretan. Eta nik nire ofiziokide asko ikusten ditut izugarrizko gogoarekin eskoletara joan, eta guk dakigun hori, apur hori partekatzeko zuekin eta ikasleekin. Eta hor, izugarrizko potentziala dago. Hor daukagu izugarrizko potentziala, eta guk ikaslei ematen baldin badiegu sentitzen eta pentsatzen dutena adierazteko aukera bat baino gehiago, antzerkia, bertsolaritza, dantza, musika, ematen baldin badiegu, ez du esan nahi gero sortzaile izango direnik derrigor profesionalki, baina ulertuko dute sentitzen eta pentsatzen duten adierazteko modu asko daudela. Modu bat baino gehiago daudela. Eta horrek pertsona bezala beraien garapenean izugarrizko onura dakar. Zer esanik ez inklusioan, sozializazioa eta inklusioa. Kultur sorkuntzari gabe, kultura adierazpiderik gabe, ez dugu lortuko ez inklusiorik, ez kohesio sozialik, ez justizia sozialik, ez euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzerik. Ez dugu lortuko. Kulturgintzaren bitartez lortzen da hori. Eta hori gure historian adibidea da, kantua aipatu duzu. Euskarazko kantagintzak euskara batuari egin zion ekarpena izugarria izan zen. Eta gure herria kohesionatzeko lortu zuena euskarazko kantagintza berriak izugarria izan zen. Eta gu ordutik gatoz. Orain ari gara deserrotzen, komunitatean bizitzaren zentzua, globalizazioak eta digitalizazioa ari delako lausotzen. Eta gure ikasleak orain, ikaslei kostatzen zaie komunitate bateko kide bezala identifikatzea, baina gu gatoz auzo, herri, txiki eta hiri handietako auzoetan elkarrekin bizitzetik.
Eta hori dana desegiten ari da. Noiz elkartzen gara ideologia guztietako jentea? Kultur jardueretan. Hor elkartzen gara, eta hor egiten dugu herri. Orduan, kriston potentziala daukagu. Eta gure proposamena da egin dezagun elkarrekin, uler dezagun gu ekosistema bat garela, bakoitza dala eragile bat, aitortu bata bestearen garrantzia eta egitekoa, eta guazen aurrera ze. Dena daukagu irabazteko. Egoera intxarto dago ze, dena daukagu irabazteko. Bai, egunon guztioi, egunon gotxon. Labur izateko eskatu diatenez, hitz bakar batean bilduko dut nire galdera. Lotuko nuke zuk esandakoarekin eta Paula Casarezen azken diaporekin. Nire galdera da nola. Esan nahi dut. Nola lortu kulturzaleak? Ez, esan nahi dut. Adibes nire institutuan, aurten nolega laguntza, jaso dugun kopurua. Eta gaur adibidez, inautela horretak, kobratuko duena oso hurbil daude. Esan edo, jasotzen dugu dirua, ematen du asko dela, baina askotan naiz eta gure helburua berberak izan, eta gertatzen da sormenerekin, esan nahi dut, hor behar da, eta ziurazki diru gehiago beharko zen duela 3 urte, kursalean, Alonsotegiko lagunak, bota zigun erderazko espitza edo, ez? Orduan, hori da galdera. Nola, gero baliabidekin, ez bagaituzte ondo hornitzen. Orain arteko bidea guk ez dugu diruarekin egin. Ezin dut, bale. Ez, bixi nahi bazugu. Orain arteko ibilbidea guk ez dugu diruarekin egin. Ez dugu diruarekin egin. Egin dugu motivazioarekin eta egin dugu herri kontzientzia batetik. Esan nahi dut orain artekoa. Euskarazko kulturgintzak ez du aurrera egin, eta euskarak ez du aurrera egin diruagatik. Argi dago, zure galdera ez dela nola, baizik eta nork zergatik ez duen horretara bideratzen. Ze onarteko bideak gu diruarik egin dugu. Ni Euskararen langile autonomoa naiz, naiz diruagatik ari honetan. Naiz diruagatik ari. Eta niri ofiziokide gehienak ere ez. Orduan nik uste galdera beste bat dela, ez? Zergatik egin beharko lukenak ez du egiten.